Mikel Zabaltzaren kasuak adierazten digu oso argi oraindik egiteko daukagun ibilbidearen inguruko hainbat gogoeta. Mikel Zabalzaren kasua hogeita hamar urte ondoren oraindik argitu gabeko kasu bat da, eta memoria oso eta inklusibo bat nahi baldin badugu, etorkizuneko elkarbizitzaren oinarri sendoak ezartzeko bitarteko garrantzitsu izango dena, behar beharrezkoa dugu Mikel Zabaltzaren kasua argitzea. Biktima guztiek bezalaxe, bere familiak ere behar duelako errekonozimentua, erreparazioa eta berriro errepikatuko estenaren bermea. Oinarri hoietan baino ezingo dugulako eraiki, benetako oinarrietan etorkizuneko elkarbizitza. Eta batzuk hain justu ere Mikel Zabalza bezalako kasuen bitartez errealitateren parte bat ez ikusita, errealitatearen parte bat izkutatuta, ontzat ematea nahiko lukete hainbat gauza herri honetan ez direla gertatu. Adibidez, Mikel Zabalzaren kasura bueltatuta, tortura, gauza isolatu bat, gutxi batzuen kontua izan dela eta ez dela izan zerbait sistematikoa. Eta hori ez da, oinarri egoki bat, etorkizuna eraiki nahi dugun honetan eta etorkizuna oinarri sendoetan eraiki nahi dugun honetan. Horregatik Mikel Zabalzaren aldeko ekitaldietan egon gara gaur hemen, biktima guztientzako baita Mikel Zabaltzaren tzako ere, errekonozimendua, erreparazioa eta berriro ez errepikatzeko, bermeak eskatzeko, ezagutu behar den errealidade bat dela ezagutzeko, memoria oso eta inklusibo bat behar dugulako elkarbizitzaren oinarri.